Ba, zaudete presto, zer? Bai. Baina, zuk esan, a ber. Nik 30, eta urte nik ditut 31. Ni 21. Kopa, oso gutxi. Azkenean, bueno, gaztea zarenean igual trofeontxo bat, igual bai, baina handia zarenean ja jende on asko daude eta talde oso onak eta momentuz oso gutxi. Ni beti da nik. Ni beti egon naiz Eibarren. Ba, oso pozik, benetan. Ze, bueno, buelta asko eman ditut futbolean eta, bueno, momentuz ba, etxera hurbiltzen zarenean eta zure jendea, bueno, hurbil duzunean, ba, nik uste oso ongi sentitzen zarela, familia ondoan eta kluba ere oso familiarra da eta, bueno, hori garrantzitsua da ere bai. Nire ustez, ba, oso ezberdina da, mutilak eta neskak, baina nahiago dut neskekin jolastea. Ba, urten bi eta, bueno, benetan gol oso gutxi sartu ditu nire karreran, ze, bueno, defensa zarenean ez duzu gol asko sartzen, baina, bueno, noiz benka edozen bat sartzen dut. Ba, ni hasi nintzen 6 urtekin nire herrian eta, bueno, suposatzen dut igual hemen, bueno, balin bazaudete igual futbolan aritzen zareten gazteak, seguraski txikitatik hasten zara eta, bueno, 6 urtetatik hasi nintzen. Ni hasi nintzen 8 urterekin gutxi gora bera, eta izan zen multikirolean, eta gero deitu zidaten en plan Eibarko koordinatzailea, eta joaten ginen Lasaia Zitaira entrenatzera bertan, patioan, eta gero ja, Urki eta Eibar. Egunero, bakarri dakago egun libratzen dugu eta beste guztiak entrenatzen dugu bai. 3 egun eta partidua. Bueno, azkenean momentu asko daude, zure bizitzan eta bueno, hasten zarenean, ni horretzen naiz lehenengo mailara iritsi nintzenean, lehenengo partiduak, bueno, beti zen naiz trebea, baina momentu horrietan ez da erraza, ez? Eta pixkoat urduri egoten zara, baina, bueno, nik uste, bueno, azkenean pasatzen duzunean ja edade batzuk, nik uste ja, bueno, handia egiten zarela eta trebetasun hori ere ateratzen dela. Ez. Ni Iruñan jaio nintzen. Iruñikoa naiz. Bueno, Iruñikoa, Larraintzar herrikoa. Dago Iruñatik pixko bat iparraldera. Gutxi gora bera 4. mailan, zuek moduan. Momentu txarrak ere pasa behar dira bizitzan, ez? Eta, bueno, gure munduan ikuste hori dela igual okerrena ez, baina, bueno, galtzen duzunean, urrengo egunean ja pentsatzen duzu urrengo asteburuan abel irabazten dugun, osake, bueno, astean zehar, prestatzen zara berriz buelta emateko. Bai, ze oso talde jatorra daukagu, jende oso familiarra ez, eta nik uste hori nabaritzen dela, bueno, astebururo zelaian zehar eta momentuz oso pozik, bai. Bueno, ongi ez, azkenean da sortea daukagu, ari gara egiten gustatzen zaiguna, bueno, nire partean bala da ez, eta, bueno, oso pozik, ez du jende guztiak hori esaten, hori esateko ahalmena izaten ez, eta, bueno, nire kasuan oso pozik nago, ez da erraza futbolan aritzea eta espero dut urte askotan saiatzea. Nik benetan izan nuen duela 2 urte problema handi bat, egon nintzen 8 hilabete kanpo eta oso gogorra izan nuen, badakizu zer den Akiles tendoia? Hemengoa? Atzekoa? Ni puskatu nuen hori eta izan zen gogorra eta egon nintzen 8 hilabete kanpoan. Ni ez naiz asko lesionatu, baina izan ditut esguintzeak, kaizotez, orkatila. Eta gero bakarrik apurtu nintzen la clavícula, hemen daukazuten ezurra, eta bakarrik egon nintzen 3 hilabete. Hasi nintzen ere herrian, eta herritik pasa nintzen Txantrea da, bakizu ez denez, ez duzu
Da Iruñeko barrio bat eta hor pasan dituen 5 urte eta gero joan nintzen atletikera, 16 urtekin. Ba, ni txikitan egiten dituen kirol asko. En plan, eskubaloiera ere apuntatu nintzen eta igeriketa egiten nuen. Baina azkenean futbola aukeratu nuen, ba, asko gustatzen zaidala.